Egun on, neska mutilok, eta ongi etorri berriz ere osoko bilkura txiki honetara. Gustatuko leitzaguke osoko bilkura hau aurrez aurre egin ahal izatea. Eta hemen denok elkarrekin egon, baina dakizuen moduan COVID-19 dela eta modu telematikoan egin behar dugu. Badakit aurrok portaera eredugarria izaten ari zaretela, segurtasun neurriekin, eta horrela jarraitzera animatzen zaituztet. Denbora gutxi falta da normaltasuna berreskuratzeko eta berriro ere lehen bezala guztiok elkartu ahal izateko. Eskerrak ematen dizkizuet egiten dizkuguzuen ekarpen guztiengatik. Urterik, urte, gure ingurumena apur bat gehiago zaintzen laguntzen digu zuelako. San Lorenzo ikastetxean hondakinak sailkatzeko zakarrontziak ipintzea. Baskaria eramateko oihalezko poltsak banatzea. Edo ikastetxe ondoko aparkalekua garbitzea oso ekarpen garrantzitsuak eta balio handikoak dira guretzat. Esan bezala, ekarpen horiek gauzak gero eta hobeto egiten laguntzen digute. Orain, banan-banan, erantzuten hasiko gara. Bueno, neska mutilok, esan dakoa, mila esker zuen laguntza handierengatik. Eta ea ba, datorren urtean, berriro, elkarrekin egoteko eta aurrez aurre agurtzeko aukera dugun. Umu naiz, San Lorenzoko eskolako 3. mailako ikaslea naiz. Askotan, gure eskolako patioan eta ingurunean plastikoak eta paperak ikusten ditu. Hori oso gaizki dago eta aldatu behar du. Kaixo, gu Sara eta Daniela gara. 4. mailako ikasleak gara. Ikasle, irakasle eta familiak, mesedez, arduraz jokatu eta ez bota hondakinek lurrera. Udaletxeari eskolako patioan hondakinen sailkapen egokia egiteko zakarrontzi berri batzuk eskatzen diezuegu, baita jasoketa egokia egitea ere. Kaixo, Sara eta Daniela. 2019an hondakinen gaia landu zen agenda hobeto batean. Udalak konpromiso hartu zuen eta 12 bizikletxeko paperontziak erdigunean jarri ziren. Hala ere, pilatzen diren hondakinen azterketa batek adierazten digu erabilera ez dela egokiak izaten ari. Izan ere, ikusi dugu hondakinak botatzen ari direla ontzi bakoitzean zer doan kontuan hartu gabe. Beraz, uste dugu bedela lehenengo kontzientziazio lanak egitea. Gainera, garbitzaileentzat zaila izango litzateke herri osoan ibiltzea 4 kuboko orga bat eraman behar baitu, bilketa bereziak egiteko. Hobe da ikastetxe bakoitzean birziklatzea ikastetxe barruan dituzuen ontzietan egitea eta erdiguneko paperontzien datuak onak badira, gehiago jarriko dugu. Eskerrik asko. Naiz eta San Lorenzo eskolako 5. mailan nago. Gure eskola ondoan dagoen aparkalekoaren ingurua oso zikin egoten da eta zakarrontziak behar ditu. Egunon, ni Maider naiz eta 6. mailako ikaslea naiz. Aparkaleko ingurua sarriago garbitzea eta hondakinak botatzeko ontzi egokiak jartzea proposatzen dizuegu. Kaixo, Erika eta Maider. Tomamos nota y hablaremos con la mancomunidad para que los operarios de limpieza intensifiquen la limpieza de ese espacio. Se instalará una papelera en el acceso al aparcamiento para que el operario pueda vaciar cuando haga la limpieza en el parque. Venga, un saludo, hasta luego. Kaixo, yarai naiz, nengo maiako ikasle naiz. Gure baratza erakusi nahi dizuegu. Aste beton zengara gure andareak zaintzera.
Kaixo, izan naiz eta bigarren mailan nago. Hauek gure patioko lorantxeak dira eta ikusten duzuenez utzik daude. Landarea jarriko bazen ituzte, eskola orduetan zeintzeko ardura hartuko genuko. Kaixo, Izari. Eta kaixo, Zalorentzo eskolako neska mutil guztixak. Oso ideia honek duzue lorontzi eta lora hoien proposamena egiterakoan, eh? Ziur, ziur, asko zobeto dengo dala zuen patixua, lorontzi hoiek lorez beteta badaude. Egingo duguna, zera izango da. Aukeratu zeintzuk izan daitezken lore gokienak hori bintzeko, gehien gustatzen zaizkizuenak, eta udaletxetik bialduinko dizkizuegu lore hoiek. Eta gero, Izarik esan duen moduan, gela bakoitzak lorontzi bat edo lore bat zaindu dezake, eta urtea maieran, hobeto zaindu duen gelak, lorak, hobeto zaindu duen gelak, sari bat jasoko dago. Agur, Zalorentzoko guztixoi! Ni Salomena naiz. Juni. Ni Akron. Eta no, gara. Azlan bara otan non botatzeko papera. Ongara ez gure gela, papera berziklatzeko zakarrontziak badauzkagu. Ur! Ongara eskolako zeideko taldeak gara. Amaikerteko amaitzean. Ez daude bizikletxeko zakarrontziak. Eta oso beharrezkoak dira. Kaixo, Salome, June, Akram eta Noa. 2019an hondakinen gaia landu zen agenda 21ean. Udalak konpromiso hartu zuen eta 12 birziklatzeko paperontziak erdugunean jarri ziren. Hala ere, pilatzen diren hondakinen azterketa batek adierazten digu erabilera ez dela egokia esaten ari. Izan ere, ikusi dugu hondakinak botatzen ari direla, ontzi bakoitzean zer doan kontua nertu gabe. Beraz, uste dugu hobe dela lehenengo kontzientziazio lanak egitea eta gainera garbintzaileentzat oso zaila izango litzateke ongaraiko aldapa igotzea lau kuboko orga bat eraman behar baitu bilketa bereziak egiteko. Hobe da ikastetxe bakoitzean, biziklatzean ikastetxe barruan dituzuen ontzian egitea eta erdiguneko paperontzian datu onak badira, gehiago jarriko dugu. Eskerrik asko. Arkaitz, Daniela, Irene, Mara, Sarai, Elsa, Emma. Ongarai eskolako zeigarren mailan daude. Erosketak egitera joaten garenean gurasoei beti esaten diegu oinarrizko poltsak behar ditzeko. Kaixo, zeigarren mailako ekipoa osatzen duzuen Unai, Arkaitz, Irene, Daniela, Mara, Sarai, Elsa eta Maima. Azeliko zelako talde politxo osatzen duzuen. Oso jakintzu eta arduratzu ikusten zaituzte bideoan, oso ondo. Zuen galderari erantzuten, esan behar dizuet aurretik, poltzen banaketa kanpainak egin direla gure horrian.
Plastiko poltzen kontsumoa murrizteko, bakoitzak, etxean ditugun poltzak erabiltzea da egin beharko genukena. Askok egiten dugu, baina oraindik ere gehiago egin beharko genuke. Gogoratu dezagun plastiko poltzak ekiditzea legez derrigorrezkoa dela, eta ez egitea zigortuta dago. Kaixo, nahi naiz? Irama, Iker, Julen, Iker. Ongara eskolako zeigarren maila zaude. Batera goaz! Zamaretako batera! Eta ez ekartzen du gora esko poltsak. Kaixo, ondo iruditzen zaigu, eta poltsak erosiko ditugu. Amarretakoa, erama dezazuen. Datorren ikasturtean entregatuko dira. Baina arduratsuak izan behar zarete. Beste bilgarri batzuk badaramatzazue. Oihalezko poltsan sartu beharko dituzue guztiak. Gero bakoitza dagokion zakarrontzian utzi eta ikastetxe barruan dituzuen ontzietan behar bezala birziklatzeko. Eskerrik asko.